Bueno, egun ondanoi eta eskerrik asko gaurren etortzeagatik. Bueno, adegia zordegunez, lehenik eta behin eskerrona saltzen hasiko gea. H. Bilduren zuzendaritzaren izenean, lehenik eta behin eskerrik bere honak, ba, gaur egunea etorri diran alderdi politiko, sindikatu eta eragile sozial da politikoan ordezkariei, etxetik hasita, sortu, alternatiba eta Eusko Alkartasunak ordezkariei. Ezkerran hitzako kidei, eta aipatzea, bueno, gero abaiko Uxue Barkosek eta EJ-ko Andoni Ortuzarrek ere gutuma bidali dutela, eta, bueno, gure eskerrak hemendik. Sindikatuei, Komisiones UGT, ELA, LAB, STEILAS, baita udalbiltza, kontseilua, gure esku dago etxerat, ikaston elkarte eta bilgune feministari. Era berean, munduan zehar bide lagun ditugun antolakunde eta mugimendu politiko guztiei, eta baita nola ez, gaurkoan zorionez, bueno, streamingez, ba, zure 8. herrialdean diasporako kideak ere ikusten nahi dianei, berai ere bendik gure agurra. Bueno, eta hoxe, behar honda izula guztioi, eta eskerrik asko gaur hemen izateatik gurekin kongresua mairako ekitaldian. Bueno, agurrak egin da, eta azte arren pixkat komentatzea gure errelato guztiek bezala, H. Bildurenak ere, ba, iru zati edo ditu, ez, nondi gatozen, iraganekoa, egungoa, nur garen, eta etorkizunekoa, nora goazen, eta zer izan nahi dugun, ez. Kongresuko leloak uste tondo jasotzen dula amar burte baino ez, etorkizunare begira kokatzen gaituen indar politiko bezala. Baina alare pixkate atzera behiratzeko, balorazio azkar txiki bat iteko, baik gogoratu nahiko nuke, nola baitu, baina dela lagurte, komentatu genuen gu, bueno, erabaki genuen sujeto politiko propio bezala sortzea, lehen aldiz. Eta orduan komentatzen genuen, bueno, guain, umeak bezala, ba, zutik mantentzen ikastea tokatzen zaigula, ez? Eta azken batean, azken lagurteetan, hoxe bera egiten aritu geha, ez? Zutik mantentzen, antolakundea organizatzen eta baldintzak sortzen. Eta ez da izan ez sakrifizio, ardura eta ahimatean sufrimendu pixkat gabe ez, ez da ez dugu ezurrik esango, ez dugu gure buruan gainatuko, ez da xamurra izan, eta hori hemen gauden, eta da bendik ez duen kide askok ere oso ondo dakite ez. Politika gaur egun ere ez talako xamurra, baino bai gure ustez, eta kasu honetan, H. Bilduko kide bezala, bueno, bokazioa ez, baino bai gure herriarekiko maitasun eta bere askatasun aldeko lanabez, ez? Zorionez, eta aipatuko nuke lehen esan duen bezaz, aipamen txiki bat bai egindu aurreko aurkezleak, ez? Baina zorionez, ordutik ona, gerozta emakume gehiago ditu gure artean, ez soilik ardura instituzionetan, baizik eta baita ere ardura organikoetan, eta uste polikina bada ere pauso irmoak ematen egia, eta espero ezagun aurrera jarraitza indar berdinarekin. Zorionez ere esango nuke, EH Bildun jarduteak ere baduela, imatean balio batzuk, beste bat toki batzuen eta gibaleztianak balio edo meritu ez. EH Bildun ezkera inorra beraztuko, inork ez du hemen karrera profesional bat ingo, eta ez du bere bide partikularra garatzeko eremu bat izango ez. Gu gogoak, borondateak, nahiak eta maitasunak bultzatzen gaituelako, imatean, eta hori dalako gure grina eta gure konbikzioa eta herri honen aldeko eta askatasun aldeko lanean, ez? Baina bada beste elementu bat, uste dut, bueno, badala gure gidatzen gaituena eta elementu indartxu bat, da kuriosidadea. Kuriosidadea izaten da, imaten, ba, ume bat ikusten dugunean azten eta ezten, ez? Bere elementu zentrala, ba, gidatzen duena, ez? Eta, bueno, esango nuke politikara eramanda ere, EH Bilduren ere badela hori, ez? Kuriosidadea. Kuriosidade osoa daukagulako, indar politiko honen potentzialidade guztia askatzeko eta noraino eraman dezagun ikusteko. Eta bagaude hortarako egoera batean, ez? Egin batean, kuriosidadea, erabateko konbikzioa eta determinazioa daukagulako gure proiektu politikoa garatzeko eta gure proiektu politikoa azken batean Euskal Herria askatzea delako. Sinetsita gaude, gure momentua dela, oraingoa, iritsi dela gure momentua, ez? Eta hortarako, sinestu behar dugu gure indarretan eta gure eraldaketarako gaitasunean. EH Bilduko komunitatea ez du iraganak batzen baizik eta biltzen gaitu etorkizunari begirakoa, nora joan nahi dugunaren bideak, eta hor lanak eta etorkizunak batzen gaitu. Esan bezala, azken laburtetan ikasi dugu, ba, ume bat bezala ez, baina zutik ipintzea, oinez ibiltzen hasteko ez, eta hori guztia,
aipatu behar da, beti aipatu behar da, hori lortu behar din balima izan dela ehunka militanteren lanari esker, Xilpeko lanari esker, beti bezala. Guk askotan esaten dugu, gu guztiok motor baten parte bat gerela, bakoitza dakala funtzio bat, daukala rol bat, motor hori ondo engranatu eta horre funtzionatzeko izan dadin tokian. Eta sinkronian egiten degunean motorrak earki funtzionatzen du, eta hori da, guain, iritsi geren, puesta punto egoera batetara, esan dezagun, ez? Gure proiektua kolektiboa dalako. Gurea, ba, green eta ekimen eta indar pareri gabeko badun komunidade trinko, eta geroz eta kohesionatu dago delako, ez? Eta guzti honek, EH Bilduren azkundearekin jarraitzeko, gure ekimen politikoa eraginkortzeko eta hegemonia politikoaren bidean esparru gehiago lortzeko aukerak ematen dizkigu. Horretarako baldintzak sortzen aitu azken lau urte hauetan. Aurreko asteotan indeguna kongresuan, egin batean datozen lau urteotarako norabide politikoa eztabaidatu dugu, gure artean, eta erabaki dugu zein izango den EH Bilduk datozen lau urteotan jarriko duen norabidea. Eta aizin, ez da erraza izan kongresua ere holako egoera batean eramatea, pandemia egoera batean eramatea, eta uste dut lortu degula ere erakustein batean indar politiko bezala daukagun gaitasun organizatiboak noraino eraman gaituen, naiz eta segurazki ikustiok ez gaitu nasebete pandemia egoera batean horrelako kongresu bat garatzea. Prozesu horren ondorioz, gaurkoan hemen hegoaldeko mai politiko berria aurkeztuko dugu. Igoko dira, hain justu, erabaki dugun norabide horren mandatu politikoa beterazteko agindua izango duen zuzendaritza nazionala. Beraz, garai berri bat irekiko dugu gorkoan EH Bildun. Eta orain arte bezala, gero galtzara igoki dian gizon eta emakumeak lehenik eta behin zerbait balin badia, dian militante politikoak. Euskal Herriaren aldeko, berazkatasunaren aldeko militante politikoak, hemen gauden gu guztiok bezala. Eta ustez, ezkerreko Euskal Mugimendu independentistak bere baitan dituen balioak ere oso ondo ordezkatzen dituzten kideak dira aukeratu berri dan zuzendaritza politiko berrian. Baina bat ipat iruitz baina ikon ituzken abermendu zuzendaritza honi lotu daudenak eta baita ere EH Bilduk bere baitan egiten duen lanarekikoa. Eta da ardura, kompromisoa eta erantzunkizuna. Bueno, aipatzarren orain bostegun ikusi egu Madrilean ze hauteskundak egun dian, eta nolabait konfirmatu da handi batean, guk denbora tan esaten ari gehan, ze tendentzia struktural involuzionista dagoen estatu espainol batean. Bien, horixe horrek erakusten duna, egin batean ere bada, bueno, gauzako kertu daitezkela, eta dagoen zuzendaritza berri honek ere, portarako prestutasun dozio daka baita egoera txarrenei ere, aurre egiteko. Txamendean bezala, eta usteet existuko dut, ez dialako soik zuzendaritzaren balioa, baizik eta gu guztionak ardura kompromisoa eta erantzunkizunaz jokatzeko eta hori dalako gure gidalerroa. Baina bat ipat, ez da zuzendaritza, baizik eta bat ipat, ardura eta erantzunkizun handiz jokatzen aritu geran zeraten EH Bilduko, zinegotzi, alkate, oposizioko guru, legebiltzarkide, parlamentari, EH Bildu osatzen dugun komunitate guztiko kideak, EH Bilduren izan eta izena arrotasunez mantentzeko lan egin dezute garai guzti hauetan, pandemia egoera honetan ez da erresa izan, ez da ere mantentzea egoerak eskatzen duen bezalako tamainako jokaera. Eta zoriontzekoa da, aitortzekoa beti, eta sekulako lan egiten aizate, bai herrietan lan politikoetan, eta bueno, behonde izula zu guztiei, eta segi ezagun horrela. Bueno, ekitaldi. Kampaina desente igarri ditugu azken lau urteotan, hori horrela izan da, eta hemendik gutxiare bi urte barru hasiko gara beste ziklo batekin, lehenago hasiko galanean, hori noski. Bueno, alako ekitaldi batean behin esan zuen Maialen Iriartek, eta uste ondo laburbiltzen duela EH Bilduren uneko filosofiare bai, eta da EH Bildun jendearekin eta jendearentzat. Hau esan da, esango nuke guzti gara perfektuak, eta ez dugu ez da perfektuak izan nahi hanka sartuko dugu ziur. Eta sartuko ditugu, egin barrekoak, hankasartzeak, gaizki esanak, baino beti ere gure hobekuntzarako uste oso importantea dela, baita ere gertutasunez, eta zuzendaritza honek ere jaso barituen kritikak, eta enkajatuko ditu egin barri dituen bezala, eta bideratuko ditu guzti horiek, denak guztio batean. Ametzen juteko, hitza pasa baino lehen, hitza baino bideoa egingo du, bakizute gure proiektu nazionala iparraldean, EH Baik eramaten duela, Euskal Herria Baik gure anai arrebek, eta bere izenean itzen gudu gero jakes bortrairuk. Eta bueno, bertan
aurrera paso baino lehen bain nabarmenduko nuke instituzioetan, baina bueno, holako egoeretan ere tokatzen zea, militantzian gauza zoriontsuak ere bizitzen ditugulako, eta batik bat, nagusiki deskubritzen duzu, zer nolako komunitatea daukagun, zer nolako altxor humanoez osatuta dagoen gure komunitatea, hori bai dalako, gure oinarrian gauza importanteenetako eta gainontzekoetatik balio diferentziala ematen digun, eta hori da gure jendea, hori gara gu guztiok. Bueno, nahi eskatu ziaten gaurkoan zerbait personala eta holako gauzak idaztea, eta emozionatzeko, hori nahikoa da gero Arnaldok egingo du lan guzti hori. Baina bai komentatu, bueno, partekatziatik egoera bat, eta da, bueno, nire kasuan, azlengo astean, bueno, ba, kasi hogei urteren bueltan, lehen aldiz gure kuadriako lau minak elkartzea ahal izan dugu, lehenengo aldiz hogei urtetan, dala berrengun damaika garren presoa kalean gelditu zelako lehengo astean, eta hemendik, bueno, komentatzea berrengun damar preso politiko gelditzen zaizkigula barruan, eta tinko jarritu behar dugula guzti horiek Euskal Herrian aske izan arte. Eurak eta ieslari eta deportatu politiko guztiak nabarmentzeko. Ja, bukatzen niko, alaze. Ez, zuzendaritza hau baina berbenduko berriro, une honetik bertatik, bai arduraz eta bai erantzukizunez, ezker independentismoa, indar hegemoniko Euskal Herrian izan dadin, gogorta tinko hasiko dela lanean gaurdanik. Sinetxita bai gaude, esan de lehen bezala, sinetxita bai gaude gure momentua iristena, iritsi dela gure momentua dela horrengoa, eta determinazio osoz eta konbikzio osoz jarraituko dugu hortan lanean. Bueno, alako batean norbaitek esantzun, eta esango endike bai, bihar lanera, egiteko asko daukagulako, eta gora guta gutarrak, eta gora euskara eskatuta.